Kaixo, gaur hitz egingo dugu etxean ditugun paperak nola antolatu eta zein gorde beti eta zein bota. Batzuetan paper pila batek beldurra ematen digu, baina lasai, modu errazean eta seguru egin dezakegu. Vale. Pentsa, egun batean mediku txosten bat edo pentsioari lotutako agiri bat behar baduzu eta ez dakizun non dagoen, hori estres handia ematen du. Orduan paperak ordenatuta izateak denbora horresten dugu eta digu eta lasaiago egoten laguntzen digu. Vale, lehenik eta behin dokumentu ofizialak, NAN, pasaportea, eskontza edo banantze ziurtagiriak beti gordetzen ditugu, ez ditugu botatzen. Osasunaren lotutako medikuaren txosten nagusiak, txertoagiriak, farmazian hartzen ditugun tratamendu historialak eta ere gordetzen ditugu, finantza dokumentuak, banku kontuen egunoratzeak, pentsioaren lotutako zer, dirua sarrerari lotutako agiriak eta aseguruaren polizak edo ere. Zer paper bota dezakegu? Ni karpeta, esan dugun guztia, karpeta honetan gordetzen ditut. Hemen, badaude separatutak, eta hori guztia gorde behar dugu. Zer bota? Adibidez, ni karpeta batean, hemen, jartzen dut, botatzen dudan guztia, paper guztiak ez dira berdinak. Ordaingiri zaharrak eta faktura egunak igaro badira, ez dute balio eta segurua da bota daitezkeela. Komunikazio zaharrak eta eskaerak, baldin ez dute informazio garrantzitsurik, bota dezakegu. Horrela, karpeta soilik bat besterik ez dugu mantenduko. Ez dugu pilaketa handirik egin behar. Hau da nire trukoa. Bi karpeta ditut, gorde eta bota. Horrela, urtean behin aztertzen ditut eta beharrezkoak diren soilik gordetzen ditut. Etxea ordenatuta egongo da eta burua ere lasaiagoa. Dokumentua garrantzitsuak kopia digital batean ordenagailuan gordeko ditugu, ahal dugun neurrian, eta ere oso praktikoa da, ordenagailua edo pendriven batean gordetzen baditugu. Seguruago egongo dira, edozein momentutan eskura ditzakegu, eta papera galtzen badugu, ere. Beste ideia batzuk ere dira dokumentu guztiak, dataz eta izenez, etiketaz, adibidez, mediku txostena, 2025, horrela, karpetak aztertzea eta dokumentuak aurkitzea, erraza izango da. Eta, labur bilduz, gorde behan diren dokumentuak ez dira berdinak beste batzuekin. Batzuk bota ditzakegu eta sistema arras batekin, etxea eta burua lasaiago egongo dira. Pizka bat antolatu eta eguneroko bizitza asko errazagoa izango da. Eskerrik asko denbora hau, entzuteagatik, mila esker.